2009 urten hasten da guzti hau guretzako, Deba Zumaiako itsasertza ba biotopo bezala izendatzen den garaien. Eta arrezkio, ba, Gipuzkoako foru aldundie biotopo honen kudeaketan ardura dune da. Bueno, ba, sarritan gertatzen zaion bezala, etxe ondoan altxorrak ditugun garaien, ba, igual etzaizkie daukaten benetan daukaten bali hori ematen, eta kasu hontane, ba, uste dut antzeko zerbait gertatzen dala, ez? Guk momentu hontan Gipuzkoa mundu mailan kokatzen gaitun altxor bat daukagu esku artean, eta bueno, ba, biotopo bezala izendatu izanak erreferentzialtasun hori markatzen laguntzen digu, eta gure erronka da bueno, ba, biotopo honen helburuk betetzea, ez? Helburu hoien arten bueno, ba, dauzkeu alde batetik bertako balio geologiko eta biologikoak babestea, ikerketa sustatzea, jakituria zientifiko guzi hori gipuzkoaratzea, ze hori ere bueno, ba, garrantzitsue da, ez? Eta bueno, ba, altxorronek erakartzen duen publiko guzi horren erabilera nola baite txukun bideratzea, ez? Guzi hau kontutan hartuta, ba, guretzako Gipuzkoako foru aldundi bezala ardura ikaragarri bat da biotopo hau kudeatzea, eta bueno, ba, hasiera-hasieratik gure konpromesu tinkoa azaldu izan dugu, eta hortan gabiltzez, helburu hauek alik eta txukunen betetzen. Eta bueno, ba, gaur hemen aurkezten dan erreplika hau horren adibide gisa azaldu nahi genduke, ez? Alde batetik, erreplika honen bitartez, ba, ondare geologikoa kontserbatzen dalako, hezkuntzako eta ikerketako baliabide berri bat sortzen dalako, elkarlanare sustatzen dalako, eta bueno, ba, beste proiektu askotan gertatzen zaion bezala, hau etzalako posible izango ba, elkarlanik gabe, ez? Eta hemen bueno, ba, ezinbestekoa noski lan hau eindun pertsona, Eleuterio Baeza, ba, IGMEko aditua, baitare geoparken koordinazioa hauek etxekok die, eta esker berezi bat eman nahi nieke, unibertsitateen laguntzare eskertu, eta bueno, ba, Zumaiako udalan parte hartzea, ez? Eta bukatzeko, ba, beste behin gogoratu esan deuna, ez? Gipuzkoar guzik arro sentitzeko mouko altxor bat daukagula, Gipuzkoako foru aldundin konpromezue tinkoa dala altxor honen kudeaketan, eta aldunditzat ohore handi bat dala bueno, ba, gaurko proiektu hontan parte hartu izana. Eta aurrean zen ere, ba, zuen bidelagun izaten jarraitu nahiko gendukela. Eskerrik asko denoi.